eskanerraren softwarea modu automatikoan erabiliz, emaitza onak lor daitezke. Hori bai, praktikatuz badago emaitza hoieko betzea. Lantegi honetan, irudien eta imprimaturiko horrien kopiak eskaner baten bidez egiten lagunduko diguten amarru batzuk ikasiko ditugu. Eskaner batekin emaitzarik onenak lortzeko egin behar dugun lehendabiziko gauza, eskanerraren kristalezko pantalla ongi baino ongi garbitzea da. Hori eginda, lan plataforma irekiko dugu. Ondoren, bikoiztu nahi dugun irudia haren gainean kokatu eta kolore egokienaren modua aukeratuko dugu. Esaterako, irudi zuri beltza kopiatu nahi badugu grisen eskala modua aukeratuko dugu. Jarraian kopiatzeko aginduko diogu eskanerrari. Eskanerrak jarri diogun irudia ikuskatuko du azkarrazko. Eginkizun horri kopiatzeari ekin aurreko lana deitzen zaio eta xedea irudia aztertzea da. Kopiatuko dugun irudia monitorean agertuko da. Horri esker, haren ezaugarriak aldatu egin ditzakegu. Haren tamaina zehaztu, argitu edo ilundu, garbitu, irudiaren kolorea doitu, haren bereizmena aldatu, eta abar. Praktikak erakusten du, kopiaren kalitatea eskanerraren gama dinamikoaren erabileraren araberakoa izaten dela. Kopia on bat lortzeko erabili behar ditugun tresnak, tanta kontagailu batez adierazten diren puntu zuriaren eta puntu beltzaren aginteak dira. Aginte horiek gama dinamikoaren muturreko koloreak ezartzeko erabiltzen dira. Puntu argiena eta puntu beltzena. Egia esan, ez dira puntu zuri gisa aukeratu behar izlek sortzen dituzten gune argitsuak, argi iturri naturalak baizik. Hala ere, puntu horri ez diogu zuri garbiaren berreunda berrogeta amabost balioa aukeratuko. Tonu argixeagoa baizik, berreun eta berrogeta amairu balioa esaterako. Puntu beltza aukeratzeko ez dugu jo behar argazkiaren edo diapositibaren ertzera, irudiaren alderdirik ilunen erabaizik. Kasu honetan ere, ez dugu beltz garbiaren zero balioa emango. Tonu ilunxeagoaren balioa baizik, bi balioa esaterako. Puntu zuriaren eta beltzaren balioak aukeratzeko, kopiatu nahi dugun argazkiaren tonu gama izan behar dugu kontuan. aginte guztiak gustuko tokian jarri ondoren, artxiboari izen bat eman eta eskanerrari kopia egiten az dadila, agindu baino ez egin behar. Irudi oso ilunek eta oso argiek nahaztu egiten dute eskanerra. Gauza bera gertatzen da, toki argitsu batean edo toki ilun batean argazki bat egin nahi dugunean. Eskanerraren doitze automatikoa dela eta irudi argiak oso enpastatuak agertzen dira eta ilunak argiegiak gune itzaltzuetan. Arazo hori konpontzeko, irudi beraren bi kopia egingo ditugu. Bat argientzat eta beste bat itzalentzat. Horretarako, kopia bat egiterakoan, irudiaren gune argientzat aproposaren kontrastea aukeratuko dugu. Eta beste kopia egiterakoan, irudiaren gune itzaltzuen zat aproposadena aukeratuko dugu. Gero, bi irudiak nahastuz lortuko dugu azken irudia. Azken lan hori, irudiak lantzeko programa baten bitartez egingo dugu. Gune argientzat egindako kopia gune itzaltzuentzat egindakoaren gainean jarriko dugu. Nahasketa gure guztuen arabera egingo dugu, dagokien kurtxorei eraginez. Hoiek izan dira eskanerra erabiltzeko eta emaitzak hobetzeko eman behar nizkizuen iradokizunak. Dena dela badakizue, ikasteko praktikatzea bezalakorik ez dagoenez. Ekin, ziur egon aukera berriak aurkituko dituzuela, zuen artelanei distira berezia ezartzeko. Aio.